Araban makinak prest errepidera irteteko. Esperando la llamada para salir corriendo. Esan eta egin Gasteizko mendatean, ia 800 metrotan gogoz bota du elurra tarteka. Halere, hemen ez da gora berarik izango izean. Arreta opakoan jarri dute, kamioientzat itxita egonda eta kotxeek kateak behar izan dituzte. No llevo cadenas, o sea que no sé si puede pasar. Lo intentaré, si veo mal, pues me daré la vuelta. Eta hala izan da, izan ere igoeran honako irudia aurkitu dugu, makinak ertzaintzari bidea irekitzen. Ikusi dezakezuenez, hemen Opakoko mendatean elurrak arazoak sortu ditu. Erreiak zuriz estalita, bi autok aurrez aurre egin dute talka. Pues aquí llevo 1 hora y media. Bizkaian 900 metrotan elurra, mendate guztiak irekita egon dira, halere segurtasun sailak arreta aholkatzen du. Barnealdean, elurra eta kostaldean haizea zakar ibili da Donostian. Eta Bilbon kaskabarrak ezustekoan harrapatu ditu oinezkoak. Izan ere Euskal Erkidegoa alerta laranjan dago elurra haizea eta euria dela eta. Nafarroan ere makinak gora eta bera dabiltza. Elurrak ez du gora berarik sortu errepide nagusian.